Lezoko Haurtxo Haurreskolan zenbait aldaketa egin dituzte, aspalditik eskaltzen zebiltzan, eta haurreskolako lurra, zebrabidea edo hemen atzean daukagun parkea egin dituzte, bertako 40 haurrek disfrutatzeko aukera dutena orain. Udalak haurreskolako lurra aldatu zuen, bere garaian aldaketa bat ondu zen, baino etzan obra ondo atera, eta ezetasuna zegolako. Eta berriro aldatu du udara hontan, eta haurreskolai eman dion goxotasuna eta garbitasuna zeharo aldatu da, ez? Lehen zeudelako ezetasun mantxa horiek, eta guain jarri dituzten plaka berri horiekin, hori kendu da. Gainea jarri duten materiala kontutan hartuta, dia plaka batzu bezala dira, orduan zerbait gertatuko balitz plaka soltiak aldatu daitezke. Eta hortaz gain ere daukagu kanpo eremu hau, eta guretzako oso garrantzitsua dena, lehen ere bagenuen, baina ez zeguna hornituta. Eta udala kimu bat enpresa eta gurekin denek elkarrekin sortu den kanpo eremu hau lortu da. Zertarako haurrak naturakin harreman zuzen hori edukitzeko, eta harreman zuzen horrek haurrai harreman positibo bat eta aberats bat emango diona, ez? Baita ere, garapen motoretikan begiratuta, bai ekarriko dio bai oreka eta lateralitatearen garapen hortarako lagunduko diona, eta erronka txiki batzuk jarriko dizkiona kanpora ateratze horrek, ez? Sormena ere landuko du haurrak, eta bere ikaskuntza prozesu hortan garrantzitsua den elementutzat jotzen dugu, ez? Eta iruditzen zaigu bai kanpo eremu honek ezituta garatzeaz gain bere alderik garrantzitsuena haurrak kalian eta naturarekin harremanetan jolastia dela, ez? Eta hemen ateratzen geha, alik eta hegoaldiak eusten digun bakoitzeko, hotz handirik ez baldin badago, behintzat, aprobetxatzen dugun leku bat dela. Haurtxo Haurreskola kokaturik dagoen lokala jada urte batzuk baditu, eta argi genuen egokitze lan batzuk behar ditula. Egokitze lan horiek zeintzu ziren edo zehazteko bertako hezitzaileekin bilerekin genitun eta elkarren artean adostu genitun. Eta hola atera zen adibidez, Haurtxo Haurreskolaren lurra aldatzea, lur goxoago eta erosoago batengatik aldatzeko. Ez hori bakarrik, argi genuen ere inguruko espazioak ere egokitze lan batzuk behar zitula bertako haurrek eta erabilera atseginago eta egoki bat izan zezaten. Eta horregatik, bertako haur parkea berritu dugu eta bertara iristeko oinezko bidea ere hurbildu eta egokitu dugu haurrentzako erosoago izan dadin. Lurra aldatzeko udalak egin duen inbertsioa 38.000 euro ingurukoa izan da, eta haur parkea eta oinezko bidea egokitzeko 33.000 euro bat inguru.